Berriz, Arrierreka, uraren indarra. Arrierrekaren adurpean egingo dugu gaurko ibilaldia. Eta hemen izan diran ola, errota eta makinetxeen barri izango dugu. Urigunetik baztertuta dagozan Sarria eta Eitua auzoetatik igaroko gara. Ursulon hasi eta Errekea San Pedro Txiki ermitearen ondoan Abadinoko lurretan sartu arte. Hortxe amaituko da gure ibilaldia. Errekearen ibilbidean ikusiko duguzan Ursalto, Ubide, Presa, Zubi, Antepara, Errota eta makinetxe ugariek erakusten deuzkue, berriztarrek antxinatik ondo baino hobeto jakin izan dabela uraren indarra lan desbardinetarako erabilten. Ursulon, hasiko dugu ibilbidea. Hemendik berantza, kilometro bateko luzeran, urak hodi zabal batetik egingo dau bidea, harik eta Patalako zentralera heldu arte. Bidean topoko dugun konportak adierazten deuzku, Patalara heltzen gagozala. Arrierrekan egin ziran 10 zentral hidroelektrikoetatik handiena da, eta gaur egun martxan jarraitzen dauan bakarra. Bidean, Bolungarai, Ubila eta Ubilaganeko abaserri ederrak topoko duguz, alkarren ondoan, urren ez urren. Urrengo geldiunea, errotatxu izango da. Bidekurutzearen alboan ageri dira errotea izandakoaren astarnak. Bertotik ikusten dugu izen bereko makinetxea. Aurrera eginda, bidearen ezkerraldean, errotabarri daukagu. Hemen be, aspaldiko urteetan hartorik edo garirik eio estan arren, ezagun ditu etxeak errotearen ezaugarriak. Bolunzarrerantz joko dugu orain. Hemen, errotea egoan. Horixe da hain zuzen be, bolu hitzaren esangurea. Inguruan ditu, Bolunzarburu, Bolunbarri eta Bolunbarriburu. Apurka, txiri-txiri, Sarriako eskolara helduko gara, inguruko neskamutilak batzeko lekua. Ezkerretara, Ugarterrota dago. Trangubi eginda, Gangoitiena bekoa eta Erroteta dagoz. Eraikuntza honetan, errotea, olea, paper fabrikea eta makinetxe hidraulikoa egon izan dira. Zalantzabarik, sasoian sasoikora egokitzeko gaitasun itzela izan dabe hemengo jaubeek. Etxearen atzekaldetik doan bidezidorretik egingo dugu Olasarrerantz. Presearen ondotik pasau eta bapatean 18. mendeko Arrizko zubia ikusiko dugu. Hemendik aurrera, ganaduei jaten emoteko dagozan Artosolotzarrek irakarten deuzkue, Aiarbia beletxera heltzen gagozala. Aldaz beheran, Olasargo burdinolaren astarnak ikusiko ditugu. Ondoan, ezkerretara, Errekearen bestekaldean, Errotazar baserria dago, eta bidean, 3 pausu aurrera eginda Olasar makinetxea. Errekearen paretik aurrera eginda, Olabarri topauko dugu urrengo. Hemen be, orduko olearen horma paino ez dagoz. Gerora, burdinolearen anteparea aprobetxeuta, makinetxea egin eben. Azken geralekua, Anporta errotan daukagu. Hauxe da, ibilbidetik martxan dagoan errota bakarra. Anporta baserri aurretik urteten dau San Pedro Txikira doan bidezidorrak. Hortixik joan eta aitearen baten ermitan izango gara. Ursulon hasi eta San Pedro Txikin amaitu. Arrierrekari jarraituz goitik beherako bidea egin dugu.
Inguru honetako herritarrentzat uraren indarrak ekarri zituan onurak eta probetsuak ikusi ditugu. Oiartzun zaharreko bazter honetan, orduko garaiak gaurkoa baino hobeak ete ziran ba.